Komunikatzen saiatuko gea. Bestek utzi gabe ere ultrakomunikatzen. ¡Epa, burra la hostia! Txalapartati gaurko sarera jakin mina asetu behar obsesioa komunikazioa informazioa batere berriak gago aurretatzen ikusentzure abizien baten aria jara ezin daiten gago aurretatzen azkarrera jotzen duren eta zabaluz areta hemen burda komunikatzen Erazotzen, balieratzen, pentsamendu armoleatzen burda komunikatzen komunikatu, elkar ulertu ez besteari inposatu doazen ezagutzeko tresna dena arma modura erabiltzen da komunikatzen ikusentzure abizien aria jara ezin daiten komunikatzen azkarrenak jotzen duren hitzak zabaluz areta hemen burda komunikatzen boterea globalizatzen munduosa antolatzen burda komunikatzen Eskerrik asko!